herrian bizi, lan egin eta erabaki. Hau izanen da aurtego kanpainaren lema EH Baientzat. Beraz, Eskolegia Baiek hauteskunde hauetan, besteen artean badu erronka importante bat. Aurten bada parada lehen urrats bat egiteko Ipar Euskal Herriaren egituratze instituzionalean. Eta beraz, araberan, Ipar Euskal Herriko jendeak hautatu behar ditu engaiamendu hori hartuko duten hautetsiak. Eta konkretuki, Eskolegia Baiek hasteko defendiatuko du herri elkargo bakar bat sortzea Ipar Euskal Herri mailan. Hori beharrezkoa baita den panorama berri honetan, Ipar Euskal Herriak nahi badu bere botza intzunarazi. Beste erronka importante bat da, sistema aldaketa baten defendiatzea. Eta zentzu hortan guk eraldaketa ekonomiko eta soziala, justizia, soziala eta elkartasuna oinarri dituen sistema bat defendiatzen dugu, badugu bidea hortarako eta badugu ere urtetako esperientzia konkretua, alternatiba batzuen inguruan. Kondutan hartu behar da ere orokorki Frantzian eta Europan eskuin muturrak duen gorakada eta hemen hasteko fronte nazionalari bidea mozteko hor izanen gira, iduritzen baitzauku ideia baztertzaile horiek bat ez dutela deusik konpontzen biztanlek dituzten arazoei eta bigarrenik izigarri lanjerosak izan daitezkela. Azkenik, askotan erraiten dugu, Eskolegia Baiek politika egiteko beste manera bat defendiatzen duela. Hori konkretuki ere gauzatzen dugu gure mugimenduaren bizian, eta hor ere, uste du, jendearen begibistan gelditzen dela, ez direla merkatu interes pertsonalak, gure hautagaitzak gidatzen dituztenak, baina bai erri honen defentsa egiteko engaiamendu kolektibo bat.